Iraiak 16 Donostiako 70. zinemaldia hasi dela badakigu. Zinemaldian kategoria asko daude, baina guk oraingo hontan NES kategoriari eutsiko diogu. Zergatik? Zinema ikasleen kategoria dalako. Mundu guztiko zinema ikasleen lanak hartu dute parte kategoria honetan. 54 herrialdetatik 160 zinema eskolek. 160 zinema eskoletatik berriz 350 lan aurkeztu dituzte. 350 lanetatik 14 soilik izan dira hautatuak. Lehen aldia da euskarazko film bat sailkatzen dela NES kategoria honetan. Eta gainera 2 film sailkatu dira. Eta oraingo honetan hauetariko baten zuzendariarekin arituko gara. Mikel Elanda. Eta bai, ondo entzun dozue, Mikele. Ez Mikel, gizonezkoa ez, emakumezko bat. Eta gainera ez da bakarra sailkatu ez. 2 emakumezko sailkatu dire, zuzendarizek bizek. Eta zer esan, Mikel Elandari galdetu beharko diogu, ia, zelan egin deuen, ezta? Niretzako zinemaldian estrenatzea kriston ametsa da. Betidanik ezagutu dudan jaialdea izan delako, ez? Txikitatik etorri izan gara, gazte epaimai bezala ere egondanago pare bat urtetan hemen, beraz, amets bat. Egia esan harritu egin ninduen, jakin nuenean ez zaian orain arte ez dela euskeraz pentsatu eta egindako pelikularik egon, beraz alde batetik pozgarria ez, heldu garelako, baini eta baita Nagore Muriel Errobi filmarekin, baina beste alde batetik, apur bat tristura egin batean jakiteagatik lehenengo aldia dela. Noizko basoan abia puntua, ekimen bat da, nire herrian sortu zen iniziatiba bat. Hain zuzen, lehenengo aldiz, nire herrian Bizkaiako herri txiki batean, erabaki zutelako baso bat landatzea. Segaitik baso bat landatu? Inguratzen zituen lursailak, gehien bat pinu monokultiboz beteta daudelako, azkenean basoak izan beharrean fabrika, egur fabrika bilakatuta zeudelako, eta gero eta gehiago ari delako agertzen ere eukaliptoaren mehatxua, monokultiboa hau ere, baina are kaltegarriagoa gure biodibertsitatearentzako. Orduan herritarrak lehenengo aldiz batu dira eta antolatu dira pentsatzeko, diseinatzeko inguratzen duten lursail horrek ze itxura izan dezakeen, nolako nahiko luketen izatea. Eta hori planteatu duten momentuan, bi irudi edo etorri zaizkie burura. Lehenengoa, iraganera begira izan dakoa, ari dira imaginatzen zelakoa zen lursail hau, uia deitzen dena, uia zelakoa zen iraganean. Zelakoa izango litzateke monokultiboa iritzi baino lehen, ustiapen hori iritzi aurretik. Eta orduan eurek egin duten ariketa hori paraleloan egiten ahalegindu naiz ni ere bai filmaren bitartez. Hau da, beraiek euren eskuekin irudikatzen ari dira etorkizunean bertan egotea nahi duten baso hori, baina hein handi batean ikusi ezingo duten baso bat askok eta askok, badakigulako basoek bizitza luzea dutela eta batzutan gizakiona baino luzeagoa dela, beraz hein handi batean ikusi ezingo duten baso bat diseinatzen ari dira, eta nik ere ariketa berdina egin dut nire lankideekin batera, zuhaitzik ez daukan baso bat filmatzen ibili gara. Eta aldi berean, beraiek ekimen hau egiten egon diren bitartean, euren artean zituzten galdera, elkarrizketak entzuten ibili gara, eta beraz, ahalegindu naiz ni ere bai hausnarketa bat plazaratzen film honekin. Ni Elias Kerejeta Zineskolan hasi nintzen irailean, eta bertan sartu nintzenean proiektu bat hasi behar nuen, eta kasualidadea edo ez dakitze izan den, baina justu une berean hasi ziren baso hau landatzen, Beraz, paraleloan egin dugu nik masterrean izan dudan ibilbidea eta basoa eraikitzeko izan den prozesu hau. Beraz, guztira beraiek 4 asteburutan batu dira hilabete desberdinetan landaketa prozesua gauzatzeko, eta ni ere bertara joan naiz, beraiek atzurrekin zihoazen, nik kamerarekin, eta horrela, eta gero muntaia prozesua izan da, gutxi gora bera, uste dut, otsailean egin zutela azkenengo landaketa, eta nik ekainean amaitu dut filma, beraz azkenengo hilabete hauek muntaiari eta postprodukzioari bideratuta izan da. Uste dut film hau ezinezkoa zela beste hizkuntza batean egitea, nire herriko hizkuntza hori delako, euskera, eta hein handi batean ere pelikulan bertan nahi izan dut hizkuntzari buruzko hausnarketa txiki bat plazaratu, zelan transmisioari buruz, azkenean baso hau landatzea erabaki dute hein handi batean nahi dutelako beraien ondorengoek, hurrengo hietarrek baso bat izatea eta ez monokultiboa lursail honetan, eta hein handi batean hori ere hizkuntzarekin lotuta dago, Nik planteatzen nuen
etorkizunean baso honetatik ibiliko diren eatarrek gaitasunik edukiko dute beraien hizkuntzan zuhaitz hauek izendatzeko, gogoratuko dira, ze hori ere galtzen ari da zerbait da, ezta? Gaitasuna espezie desberdinak identifikatzeko eta hitzak euskera bera ere hein handi batean galtzen ari delaren sentsazioa behintzat herrian badaukagu. Eta hortaz, azken finean, pelikularen beraren argumentuaren edo ideia garrantzitsuenetariko bat euskera bera ere bada. Zinemaldian, iraiaren 21 goizeko 10etan Tabakaleran izango da estreinaldia. Eta ostean, espero dugu beste jaialdi batzuetan ere ikusi ahal izatea, oraingoz apurka leku desberdinetan pantaila handian ikusteko aukera egongo da, baina aurrerago nire ametsa edo nahi dudana eta egingo duguna ean bertan ekimenean parte hartu duten pertsona guztiekin proiekzio berezi bat egitea eta osteko hizketaldi bat egitea hori da egin nahiko nuke. Egia esan enaiz pentsatzen jarri irabaz dezakedanik, egia esan lehia oso handia izango da, mundu osoko filmak egongo direlako eta egia esan niretzako nahikoa izan da hau, bertan hemen Tabakaleran pelikula ikusi ahal izatea sari nahikoa da niretzat. Beti esaten da berdina, baina benetan zinez horrela da. Baina, mesten jarrita ez, beste proiektu bat daukat esku artean, ari naiz lanean oraindik ezin dut askorik esan, lehenengo pausoak ematen nabilelako, baina dudarik gabe, zalantzarik gabe diru horrek asko lagunduko lidake hurrengo proiektu honetarako denbora erosi ahal izateko, sortzeko. Azkenean, zinema gizarte honetako beste industria bat da, beste esparru bat da, eta zelanez mundu patriarkal honetan emakumeok ere zailtasuna dauzkagu. Hein handi batean, ez dakit, esango nuke jendeari kostatu egiten saiolako oraindik ere emakumeak lidergo espazioetan eukitzea, eta adibidez zineman, zuzendari bezala, beste pertsona batzuen lidergoan, gidaritzan egoteak oraindik ere jende askori kostatu egiten zaio hori imaginatzea. Eta egia da, holan azaleko analisi bat ematen duena honek, baina gero oso sustraituta dagoela eta ekintza txikienetan ere igartzen dela. Adibidez, horren adibide argia da zinemagile asko eta asko emakumeak izan direnak historikoki dokumentalgintzarekin lotuta egon direla, edo muntaiarekin lanean, hau da, dokumentalgintzarekin inguruan gertuen daukaten horrekin agian ekoizpen maila gutxiago behar duten proiektuetan egon direlako sartuta emakumeak, eta fikzioak adibidez beti eskatzen dauelako ekoizpen maila handiagoa, diru gehiago, jende gehiagoren gainetik egoteak, eta horregatik emakumeak normalean hein handi batean dokumentalgintzara egon gara bideratuak, eta nik neuk ere seguruenik horregatik dokumentalgintza izan du gertuen. Eta justo horrekin lotuta hurrengo proiektuak gustatuko litzaidake fikziora gerturatzea, adibidez beste emakume askok egite duten bezala. Eta muntaiarekin adibidez lotura handia izan dute emakumeak ere bai, azkenean izan delako lanpostu bat atzeko partean edo eskutuan geratu dana. Gaur egungo zinemagile gizon esanguratsu askoren atzean emakume muntalari bat egon da. Nik uste dut hainbeste, ez dakit dan lana orkesterako unean edo gehiago lana bera egiterako unean, behin eginda dagoela, agian gaur egun behintzat egia da ahalegin desberdina egiten, ahalegin handia egiten ari dela esparru desberdinetatik, bai jaialdietatik, bai distribuzio lekuetatik, eta egia da gaur egun badagoela jakin-min handia, hainbeste eta hainbeste urtetan isilarazita egon diren emakumeen ahots horiei bultzada emateko. Beraz, ez dut uste hainbeste pelikula behin eginda dagoenean gertatzen dela arazoa, baizik eta pelikula egitera iristea dela saiagoa hein handi batean emakumeontzat. Azkenean askotan hartzaile bezala, galdera ulertzen dut horti doala, hartzaile bezala biztan dagoen hori daukagu erreferente bezala, biztan daukagun hori ikusteko eta kontsumitzeko aukera daukagu, eta orain arte historikoki gizonen lanak izan dira biztan eta eskura eduki ditugunak. Begiratzen dugu zinemaren historian ematen dau oso gutxi izan direla emakume zinemagileak, eta argi dago ezetz. Hor dago adibidez Agnes Barda dela nire erreferente handienetareko bat, eta Jenny Riefenstahl nahiz eta oso polemikoa izan bere lana, bere izan zen ere emakume zuzendari oso potente bat, nahiz eta ideologikoki ez bat etorri berak egiten zuen lanarekin, baina horiek dira izen bakarretarikoak onaino iritzi direnak eta egon dira. Zegaitik,
esan bezala, ez? Gizarte honetan, gizarte honen isla delako zinemaren mundua ere bai, eta bueno, tamalez, gizonak direlako hauts hori eramateko aukera izan dutenak. Egia esan, nik uste dut asko oso sutilak diren gauzetan igartzen dela. Askotan ere, adibidez, zinema munduan jorratzen diren gaietan, zinema berak egiteko moduetan edo pelikulek eure kontatzen duten moduetan, adibidez emakumeak zer rol representatzen dituen pelikuletan, horri garri egiten da, ez? Adibidez, klasean eduki ditugun eztabaidetan pelikula desberdinak analizatzen ditugulako edo anadalakoa, eta hor batzutan saia egiten zaigu eta behin da berriro oraindik borrokatzen jarraitu behar dugu emakumeak esateko edo adierazteko zegaiti pelikula horietan emakumearen representazioa ez den fidela edo ez duen gure lekua behar bezala adierazten, ez? Eta nik uste dut olako gauza sutiletan adibidez igartzen dela asko, eta ez hainbeste agian aukera desberdintasuna, baina egia da, aipagarria da, egon naizen klase desberdinetan emakumeak gutxiengoak izan garela zuzendaritza alorretan beste behin, eta beste esparru batzuetan, adibidez, ekoizpenean emakumeak izan direla gehiago, ez? Eta hori uste dut adierazgarria dela. Bueno, nik zinema egiten dut, eta uste dut hori badela nahikoa, eta beste alde batetik ere, esan bezala ez, lehen erreferentei buruz hitz egiten egon gara, eta batzutan gehiago kostatzen duen arren, bilatu egiten ditut emakumeak, esparru desberdinetan lan egituten emakumeak zinemaren inguruan, eta hoien berri ematen alegintzen laguntzen naiz nire inguruko lagunen artean eta hori dana, baina nik uste dut bagabizela, apurka, baina nik uste dut ere ez dela, ezinezkoa izango dela esparru honetan, zineman, emakumeok berdintasun batera iristea gizartean lortzen ez badugu, ez? Eskenan ezan bezala, zinemaren mamia, errealitatea bera delako, ez? Orduan, horiek dira beharreko pausoak gizartea bera eraldatzea ezinbestekoa da. Bueno, mila esker, kolpez kolpe existitzearren, behar ditugulako espazioak emakumeok gure ahotsa entzutera emateko, eta baita ere eseroso sentiarazteko gainontzekoei, ez? Behar dugu emakumeok feminismotik hitz egiteko esparru horiek, eta badakigu hori, pikatu egiten dutela, eseroso sentiarazten direla asko gu lasai hitz egiten entzuten gaituzten espazioetan, eta hori seinale hone dela uste dut. Beraz, jarraitu gorrela, kolpez kolpe.